Eztabaida sakon bat dela medio, Gorripidea erakundea egokitze prozesu bat eraman du. Zeinaren ondorioz, kolektibo sozial-kulturala bilakatu da, haren sektore batzuk autopolitiko desberdinak egin ahal dezagun. Denbora horretan, Gorripideako sektore garrantzitsu batek harremanetan ibili gara alternatibarekin, bat egiteko asmoarekin. Abenduan, bat egite hori formalki burutu zen eta une honetan alternatibaren kidea gera. Gorripideatik alternatibara inkorporatzen garenok, esperientzia politiko zabala eta iraunpen luzeko militantia gera. Hori adierazten du behintzat, eta seigarrenean, MK, LKI, eta bi talde horien bategitek sortu zen zutik alderdian militatu izanak. Eta batez ere, langile mugimenduan, homofobiaren aurka edo feminismoan, ekologismoan, euskal kultura alorrean, nazio askapeneko mugimenduan eta abar jardun izanak. Horren berri ematea da, prentsaurreko honen zio nagusia. Alternatiban sartzeko autoa, egin dugunon arabera, arrazoi askorengatik jauzi kuantitatibo eta kualitatiboak egiteko unea da. Hau da, transiziotik sorturiko 1978ko delako erregimena krisisa larrian dago. Krisia ekonomikoa eta soziala alarmak gorriak piztu ditu. Ustelkeriaz jotza daude instituzio gehienak eta gure herriak aldarrekatzen duen erabakitzeko eskubidea geroz eta ozenago zabaltzen ari da. Herritaren parte hartzea finkatzeko egitasmoa inoiz baino beharrezkoa da. Gure uste apalean, egoerak eskatzen digun jauzi egiteko modurik egokiena, alternatibaren eta EH Bilduren inguruan metatu diren indarrak indartzea da, bai kaleko jardueran zein instituzioetan. Eta gure xumetasunean hori da egiten ari garena. Ekimen xumea baino tinkoa, instituzioetan zein kaletan, eraldaketa orotarikoa helburu duen estrategia baten alde. Iritzi hau ez da gaur goizian etorri zaigun inspirazioa, gure bizitza militantiaren ardatza izan da eta da. Quienes hemos decidido dar el paso de Gorripidea alternativa, lo hacemos con la intención de aportar nuestra experiencia y nuestro esfuerzo al fortalecimiento del bloque popular soberanista de izquierdas de Euskal Herria, agrupada en torno a EH Bildu, en la esperanza de así poder responder desde una perspectiva de izquierdas a los acuciantes problemas que afectan a la sociedad vasca y avanzar en la consolidación del proceso soberanista. Urte luzeko militantzia, Euskal Herri burujabe eta sozialki emantzipatuaren aldekoa. Euskal Herri bat munduari irikia, beste herrien tragediak bereak bezala sentitzen duena eta horregatik solidarioa dena. Eta gaur egun alternatiba eta EH Bildu tresna egokitzat jotzen duena.